Euskaldunok gautxori konsagratuak garen arren, txinatarrentzat gauza berria da gauez ateratzea. Orain urte gutxi pentsaezina zen gauez jendea parrandan kalera ateratzea, haien kulturak beraiengan zuen eragin sakonagatik. Gaur egun ordea eta mendebaldera gehiago begiratzen duten heinean, gazteenak hasi dira gauez Beijingeko kaleei kolorea ematen. Ezagutzen dut nik bat gaur ostirala izaki etxean geratuko ez zena. Arratsaldeko 7 dira, dagoeneko ilundu du Beijingen. Eta gaur gauean lagun euskaldun batzuekin geratu naiz ondoko jatetxe honetan. Ea nola dijoan gaurko gaua eta ea ondo jaten dugun. Euskaldun batzurekin elkartzekotan dela esan al du, euskaldunik ba al da gehiago Beijingen ala? Euskaldunak mundu guztian zehar sakabanatuta gaude, ez ze uste zenuen ba. Jesusek eta Jabik fagorrek Beijingen duen lantegian egiten dute lan. Eta jatetxe berezi honetan egin dute zita Judasekin biek eta Izarrak, Jesusen emazteak. Berezia tokia bai, ez dauka jatetxe txinatar arrunt baten itxurarik. Baina ez dago gaizki, ez horixe. Jatetxe guztietan holako gauza gertatzen dira? Hau apur bat berezia da, islamarra eta musika apur bat desberdina eta, bueno. Erdia txinatarra eta erdia arabiarra den jatetxera gonbidatu dute Judas bere lagunek. Txinako lurralde musulman bati, Sichuan probintziari dagozkion ezaugarriak ikus daitezke hemen. Hau da, hau hartu dugun beteka da. Hala ere, ez dirudi hori problema denik janariari dagokionez behintzat. Arkumea, brotxetak. On dagizuela. Janaria barra-barra eta ikuskizuna oholtza gainean. Dantzari exotiko hauek ikusleak eurekin parte hartzera animatzen dituzte. Nik ikusi dut neska hori filmen batean, ez al zen Rodriguezena eta Tarantinorena. Hara, horrek euskaldun itxura dauka. Jesus ere animatu da dantza egitera. Ez da makala, hori da hori mugimendua. Eta tragoxka bat oholtzan botatako izerdiak berdintzeko. Baina gau guztia jatetxean pasa behar al dute. Ohiturak zer dira? Jendea ere bai, afalduz aparte joten dire edatera eta txinatarrak berez. Normalien, jatetxe batea joten dira, han afaldu, edan eta gero etxera. Nortzuk dira tabernetan eta pubetan eta diskotekan joten direnak? Jende gehienak kanpotarrak. Gero eta gehiago, jende gaztie eta sartzen ari da pixka bat, movida horretan, baina Ohiturak aldatzen doaz pixkanaka, pixkanaka, ez? Eta hau zer? Bueno, hemen gabiltza, apurka, apurka, pixkanaka, pixkanaka, dana amaitzen, nik ez hezurra. Hori, hor dagoenena eta. Afaldu ostean parrandara, Beijingo gaua ezagutzera, baina bueltatu gaitezen orain Hondarribira.